egun zen erronka nagusiak ditugu euskal kultura eta euskara komunitateetan transmititzean? Bueno, transmisioko erronka nagusi bezala ikuste dut, leheno, transmisioa oso modu naturalen, gertatzen den zerbait zela, familien, ingurun, baina gaur egun, pixkat, geroz eta globalizatuko den mundu hontan eta kanpotik datozkigun hainbesteko informazio, referentziekin, gu gurea, transmititzeko espaziok, denborak, kontestuok, testu ingurua igual falta ez dut egun. Bai, esango nuke, momentotan euskal kulturak daukan arazo handienetakoa dela ikusgarritasun falta, ez? Ez dakit noren hitza dire, baina bat entzun izan diot, euskal kulturak erresonantzia kutsak falta dituela. Hau da, erderazko kulturari buruz denok enteratzen gara, hau da, 18 urteko tolosar guztie jakingo dute Rosalia zein den, baina euskal kulturaz sortzen denak ez daukala horrelako ikusgarritasunik, erresonantzia kutsa horiek, bozgorailu horiek ez dauzkagula, ez da? Esango nuke hor badagoela heldu beharreko erronka handi bat, jakinda, zuk aipatu duzun bideo horretatik, globalizazioak zer ekarri duen, hau da, erderazko kulturaren erauntzia gero eta handiagoa da, ikusentzunezkoetan kulturan nabarmena da, ez? Hor uste dut, nola asmatu, gero eta handiagoa den ozeano horretan, gureari itsaso txiki bat edo hondartza ahalik eta duinena egiten. Bai, eta hor, gaina ez gaur egun aniztasunaz, kultura aniztasunaz eta aitzeganen beste erronketako bat, transmisio hori nola gauzatu, irikita mantenduta ez mundura noski, baina gure realitatea zein den ondo ezagututa, eta zaintza hortatik, ardura hortatik, eta pixkat gurea ere balioan jarriz, ezta? Uste dut, ariketa hori ere egin beharra daukagula, ikusita zein den gure bilakaera demografikoa eta zein izango den. Hau da, gustatu ala ez, badakigu Euskal Herrian aniztasuna gero eta handiagoa dela, eta gero eta handiagoa izango dela. Azken aldian egin diren proiekzio demografikoek hori oso garbi erakusten digute, badakigu datozen hamarkadetan gure ume eta gazten ehuneko handi bat jaioko dela jatorri atzerritarreko familietan, beraz horrek berak ere eraman behar gaitu gogoeta hori egitera, hau da, euskararen normalizazio prozesuan nola egingo dugu aurrera, ez baldin baditugu, lehen aipatu dituzun, euskal kultura transmititzeko espazio, foro eta testu inguru horiek sortzen. Zertan datza euskal kulturaren transmisiorako programa eta zein dira helburu nagusiak bereziki herrietan garatzeko ikuspegiarekin? Bai, programa honen funtsa izango da hain justu, ezta? Bai euskal kultura eta euskera behaz, transmititzeko gune anitzak, parte hartzaileak, eta gune horiek, testuinguru horiek sortzea, pixkat elkarbanatzeko, saretzeko gure artean, ezta? Eta, armi-arma sare horiek edo behin aktibatuta ikusteko, ezta? Nola egin dezakegun kontestu hauek ere pixka bat denboran zehar iraun dezaten eta dinamikoak izan daitezen, ezta? Eta helburu nagusia izango da, nik uste kulturak transmititzeko nola ez da emoziotatik izan behar dula. Orduan, bizipenetatik, emoziotatik, jakin-mina piztetik, gure inguruan dauzkagun erreferente horiek gerturatzetik, pixka bat pertenentzia sentsazio horiek lantzea, beraiek ere parte direla, ezta? Eta guk parte garela sentitzea eta leku hori ematen eta uzten jakitea, ezta? Nik uste talde horretatik proiektu honek badaukala abantaila importante bat, nolabait ez da paperean geldituko den, ez da tiraderan geratuko den dokumentu bat, baizik eta lokatzetara jaitsiko da, eta ikusiko dugu benetan emozio horiek sortzen ditugun, norainoko emozioak sortzen ditugun, zer atera den ondo, zer ez duen balio izan, eta uste talde horretatik horren premia handia badaukagula, ez da? Tarteka esaten diet inguruan dauzkagunei plangintzak behar ditugu eta behar ditugu dokumentuak, baina behar dugu lokatza, behar dugu lurrera jaitsi eta behar dugu jendearekin lan egin eta jendearen emozio horiek piztu. Ez da uste talde horretatik hemen daukagula erronka handietako bat, hau da, pertenentzia sentimendu hori nola sortu, euskal kultura nola sentitu berena, beste bilbide batekin, beste motxila batekin datozen, gero eta biztanle gehiago dauzkagun errealitate batean. Guztiz, eta esan programa batez ere zuzenduta dagoela gaztei, parte hartzaileak gazteak izango dira, eta gazteak diogunean, Euskal Herrian bizi diren gazteak, migratzaile familien ondorengoak, urte asko daramatzatenak hemen, pixka bat talde heterogeneoak espero dira, eta
eta elkartruke horiek eta elkarbanatze horiek funtsezko izango dira programabean gauzapeneako eta elikatzeko. Bai. Tolosak hartu du programaren lehenengo edizio pilotua. Zer ekarpen laga dezake herrian? Nola parte hartzen dute herriko entitateak eta eragileak proiektuan? Bai, suerte handia izango dugu programa bera, Tolosan pilotatuko degulako, eta programak alde batetik berarekin ekarriko dugu modulu ezberdinen inguruko laguntza material bat, eta material hau testeatu nahi dugu, ikusteko zer funtzionatzen duen, zerkez, programak barne hartuko du bai Euskal Herriko historia, euskera hizkuntza bezala, musika, dantza, bertsolaritza, literatura, herri kirolak, baino, esan bezala, testu ingurura eta herrira jetzi nahi dugu, elurreratu egin nahi dugu, eta hau Tolosara ekartzeak, niretzat bereziki da oso interesgarri egingo du, gure artean ere, Tolosan bertan dauden eragile, pertsona, kulturgile, guztion artean saretzeko, eta dinamika batzuk, horri inertzia batzuk eta motorra martxan jartzeko balioko dulako, ez da? Nik uste guk Tolosaren ikuspegitik badaukagula bai aukera bat eta bai ardura bat. Hau da, aukera bat, momentu honetan Tolosaldean, eskualdea hartuta, osatzen dugulako Euskal Herriko eskualde euskaldunenetako bat. Beraz, alde horretatik badaukagu orube sendoago bat horrelako proiektuak martxan jarri ahal izateko, eta bestetik horrek berak uste dut ardura bat ere jartzen duela gure gain. Hau da, aukera da, baina ardura ere bada. Hau da, inon martxan jartzeko lur egokirik baldin badaukagu, hori hemen da. Zergatik, badauzkagulako eragile asko, askotan esaten da Tolosa oso herri bizia dela, Tolosan eragile asko dago eta eragile askotarikoak daude. Eragile horietako askok euskaraz funtzionatzen dute, euskara dute, ohiko hizkuntza, ez da nolabait, herrian txertatutako hizkuntza da, herrian txertatutako gizarte eragileak ditugu, eta horrelako proiektu bat martxan jartzeko lur egokia izan daiteke. Beraz, nik bi kontzeptu horiek hartuko nituzke eta beste askotarako ere uste dut balio dutela, hau da, aukerarena eta erantzukizunarena. Guztiz eta bestetik hori aukera ere baliatzea eta ardura hau baliatzea, gero zabaldu nahi dan programa bat dalako. Tolosan hasiko gara pilotaje honekin, baina Agurainekin eta Leioarekin ere abiatu ditugu jalen saioak, eta helburua litzateke Euskal Herriko txoko guztitara zabaltzea, kontuan izan da ez da lurraldetasunean ere dauzkagun ezberdintasun horiek, gero Nafarroan ere badauden errealitate ezberdinak, Xuberoa, Lapurdi, Benafarroa, nik uste abiapuntu gisa Tolosak asko erakutsiko digula, gero, herri bakoitzeko errealitate hortara egokitzeko gakoak edo aurkitzeko, ez da? Nik horri hirugarren kontzeptu bat ere erantziko nioke, hau da, aukera daukagu, erantzukizuna daukagu eta beharra daukagu. Hau da, badakigu, Tolosan ere, txakurrak oinutxik, hau da, bai, euskarak aurrera pausa handiak eman ditu Tolosan azken hamarkadetan, baina hutsune batzuk ere nabarmenak dira Tolosan bertan, eta kultur transmisioan bertan ere, badauzkagu, heldu beharreko erronka handiak beraz, beharra ere, abiapuntu oso importante izango da. Zein jarduera edo dinamika jasotzen ditu proiektuak eta nola lagunduko dute entitateek herritarren parte hartzea bultzatzen? Esan bezala, goz edo Eusko Ikaskuntzatik programa honen bidez 6-7 bat saio proposatuko dira. Beti proposamen gisa planteatuko dira, gero herriak beak daukan sare eta errealitatera egokitzeko eta hor malgutasunez pixka bat aukera emateko, bai dauden baliabide eta aukeren bidez, forma ezberdinak argitzen programak, ez da. Baina, Tolosan kasuan, ez da, esan duzu bezala hain herri bizia eta beratxe izanik, esaterako, jo topagunearekin, ez, Euskal Herriko historia da Tolosa, Tolosaldeko eskualdeko historia pixka bat ardatz hartuta, ibilbide bat egingo denuke, eta bertako produktuak zendian ezagutu horiekin, pixka mokadutxo horren bat trasatzeko aukera izan, besetik Galtzondi elkarteak, Kikea Monarritzekin batera beste saiotxo bat prestatu du, ezta, euskera hizkuntza bezala daukan errealitatea pixka bat bizitzeko, ikusteko, eta parte hartzaileak ere nun kokatzen dian hausnarketa hori aktibatzeko. Aurrea begira ere, ez, hor, Oiana Igualanen bidez eta pixka bat euskal literatura, bertsoaren inguruko tailerrak edo aurrea emateko asmotan gabiltza, Udaberri dantza taldeakin ere
dantza bizitzeko aukera izatea ikusten dugu. Eta, bueno, hortxe jungo da, pixkanaka ez, programa hori elikatzen, eta herriko eragile eta pertsona ezberdinekin, lurreratzen. Uste dut, eragileen parte hartze horrek badaukala bigarren txanponaren beste alde bat ere, ezta? Eta da, parte hartuko duten gazte horiek guztiek, ez bakarrik jasoko dutela han emango zaien hori guztia, baizik eta eragile horien erreferentzialtasuna ere lortuko dutela. Da, guretzat herri ikuspegitik importantea delako bai gazte horiei dantzaren inguruko kultur transmisio egitea, baina baita ere herriko gazte horiek herrian dantza talde bat badela jakitea. Dantza talde horrek zer egiten duen jakitea, ez uste dut, herriko eragileak ezagutzeak berak ere importantzia handia duela, eta askotan hitz egiten den, eta hain modu teorikoan hitz egiten den harreraren barruan, hau ere sartzen da. Hau da, herrian ze gizarte sare dauzkagu, herrian nola ehunduta dago, ze hori bera lagungarri izan daiteke pertenentzia sentimentu hori indartzeko. Emaitzak ze modutan helduko dira herritar komunitatearengana? Alde batetik, parte hartzaileei, ezta, euskal kultura bizitzeko aukera ematea. Hori izango da, ezta, emaitzetako bat, eta beraiek hori sentitzea, emozio horiek aktibatzea, leku bat daukatela, ez, benetan ikustea eta praktikan jartzea, ez. Hori zentzu alde batetik, eta bestetik komunitateak ere badaukagu hor zerikasia, ezta, eta leku bat hartu ahal izateko leku bat ematen eta uzten ere jakin behar dugu, eta horren kontzientzia hartzea da lehenengo pausoa. Eta nik uste programa berak hori ere eskainiko diola, ezta, herriari. Horrekin lotuta, uste dut gero, emaitzetan ahoz-ahokoare ez genukela ahaztu beharko. Hau da, parte hartuko duten horiek guztiek, izan eragileetako kide, izan helburu ditugun gazte horiek, ondoren beren inguruan ere honen berri ematea, eta nolabait hori bera bultzagarri izatea, ondoren etor daitezken proiektuei abiapuntuko oinarri sendo bat jartzen. Guztiz, eta azken ikasketa prozesuan parte izango da Tolosan bizituko dugun hau, eta esan bezala programa bizia izatea espero eta nahi da, eta herri bakoitzean gertatzen denak balio dezala, ez da, beste herrietan inspirazio gisa eta motor gisa.